Bilboko kale nagusian Peperen egoitza aurrean bildu dira plataformako kideak. Antonio Basagoiti eta Leopoldo Barreda izan dira ekimenaren jomuga. Haien argazkiekin batera, bai, egin daiteke zioten kartelak erakutsi dituzte. Marta Uriarte bozeramaileak eskutitz bat helarazi nahi izan dio Antonio Basagoitiri eta talde osoa igo da Peperen bulegoetara. ILPA hilabete honetan onartzea eta gauzak benetan aldatzea. Pepeko buruzagirik ez da atera eta segurtasun guardari eman diote eskutitza. Azpimarratu nahi izan dute mugimendu bakezalea dela. Nolabaiteko arma bat gure kontra egiteko, gero eta gehiago garelako, gero eta potere handiagoa degulako. Goizean Antonio Basagoitik irratik ate batean esan du ez direla terroristak, baina ohartarazi du batasuna ari dela gidatzen mugimendua Euskadin. Creo que están dejándose contaminar por la gente de Batasuna. Eta hori frogatu nahian Tasio Erkizia eta Periko Solabarria plataforma horren ekimenetan agertzen diren argazkiak erakutsi ditu. Datozen asteetan eskratxe gehiago egingo dituzte Legebiltzarrean eta Kutxabanken.